Unaik pastoral zati bat kantau du altu, bat kantau du altu. San Ildefonsorena gogoratu baitu, ta guk esne saltzaile doinu zarra hartu. Ia koskabiloak hortraban paratu. Baina guri etzaigu ez ebe tokatu. Baina guri etzaigu ez ebe tokatu. ez baitigute eman txartelik sarreran, Irteran guk sobrea daukagu aukeran. Ta jende dotorea izatea zer dan. Horrelaxe gabiltza bertxotan primeran. ea joan da turroi bat harrapatzen dedan, ea joan da turroi bat harrapatzen dedan. Saio honetan zehar ondo joan da dena. Astoak salbuetxi oidu bere izena. Ikasleen saioa izan da ederrena. Doinua ikasi dugu saioan barrena, Komplikatua baizen txakolinarena. Komplikatua baizen txakolinarena. Guk ez dugu edaten oien kupeletik. Edaten duzuela esango nukenik. araba moskor fama mirene kolpetik, Botilaren bat jetxik goiko apaletik. Bi doinu atera ditut doinu bakarretik. Eta ala egin duzu askoz be hobeto. Juanitok nola ez dizu txapela gordeko, Errestasuna duzu ondo egiteko. Zuk ere izan duzu bertsoa mozteko. Ezetz bi potro hori beken kantatzeko. Ezetz bi potro hori beken kantatzeko. apustu hori ere kirol jokon jarri, Eta betetzen jardun buru ta belarri. Galdetu behar diot lehenengo igorri. Iparraldetik ona doinuak ekarri. nik 1500 bat zure erronka horri, nik 1500 bat zure erronka horri. Nik apustu bat bioi finalaren bueltan. Berriro agertuko dela txapelketan. Ni neu enaiz izango oraingo honetan. Ez da baizango ezetz bakarka kopletan, Ez nere apustua dijoa berbetan. Garrapina da hitza ez esan bertan. Horrek izan behar luke errepinatua. Graziosoagoa da unaik kantatua. ez dakit sentitu dut pixkat pikatua.
hau da hau bi hauekin ezin pilatua. Aipatzekotan hobe errepikatua. Aipatzekotan hobe errepikatua. Egaina bota duzu errima itzela, errima itzela. Berak joan da kantatu behar balu bezala. Oraindik hainbeste ez da joan nipela. Mantxotzen hasia da Zarauzko gazela. Seguru mendiluzek apuntau duela. Seguru mendiluzek apuntau duela. Errimen koadernoa daramat betea, daramat betea. Bete leike gehiago Aitor Arlotea. Nirean nun dagoen galdezka jentea. Zu bestela ere zara oso elegantea. Pena litzake horrekin poto egitea. Pena litzake horrekin poto egitea. Finalerako biek egin duten lana. Horren lekuko izan da, bai gure ama. Gaur egin diguzue saio eder bana. Batzuek izerdia eta besteek fama. Unaik errimen bloka buruan darama. Unaik errimen bloka buruan darama. Ta sartu den azkena justu estandarte. Bakerik etzegoen hori esan arte. Hernaniarren bersoek zerbait badakarte. Hortzen dun aguakate edota tomate. Ekarri ez dakarte baina euki daukate. Ekarri ez dakarte baina euki daukate. Ari zarete berba raroak kantatzen. Dena ondo egiterik etzaigu tokatzen. Barka mutilak onak eigerak kontatzen. Baina ezin da segi holan derrapatzen. Iztegi errimatuan ez dira agertzen. Iztegi errimatuan ez dira agertzen. Berso eskolakoek apuntatu hori. Beti gordeta daude hitzen bat edo bi. Kontuz, ze igual niri baten bat erori. Zuri bipoto ere bai eta gero grogi. Erronka nahi duenak erronka bat hori. Erronka nahi duenak erronka bat hori. Puntutako aukerari ezin egin uko. Uste dut amaiera dugula gertuko. Gu agindu ezean ezkara isilduko. Batzuk nekatu dira iasi orduko. Zuen aldeztu amak ere jokatuko. Zuen aldeztu amak ere jokatuko. Aizu bengo batean isilduko algara. Finalen kantatzeko tanekatu alzara. Konzentraziora joan behar degutia da. Ez ahaztu hitz klabea zen garrapina da.
Gorka ikusi nahi dut berriz zure aipada. Gorka ikusi nahi dut berriz zure aipada. Ez da hori gai gehiago aipatzen beraz, azken agurra esalduko dizuegu, saio hori bukaera emateko, etxean nahi ez da pixkatu, ez dakit. Eta besterik ez, zuei eskerrik asko, beti bezain lehiale aretoa bete izanagatik, Santalutzi eguna ondo pasa, eta horren urten ere berriz elkar ikusten dugun. Bertso munduan denak ez dira, bekak eta betekadak, interneteko petatzeak da, bentanilako hiladak, ederto daki gure ibilerak, ederto daki ganbarak, barakaldolez beste batzuek direla gure paradak, oriola dela gaurrera kutsi digu berriz Zumarraga. Nienoa inbiritan, aritu bai geratitan, zeinen ederki pasatu degun onuntza bisitan, berdin gatozen guzitan, bapo pasa dugu zitan, eskerrik asko albada ondo ibili Santaluzitan. Eskerrik asko albada ondo ibili Santaluzitan. Bek begiratu gabe zeru bat bezala, ezaztu gaur zerua Zumarraga zela, eskeniak onenak izan daitezela, ezaztu esaerak esaten duela, unean unekoa bizi behar dela. Eskerrik asko saio ederra izan dugu gaur benetan, ta sinestu dut sartu garena jada garai berrietan, gai jartzaileak gaiak ekarri dituenean tabletan, ta bide batez eska dezagun oholtzatik ointxe bertan, elbekizkigu garai berriak baina zentzu guztiak.